Eta txapelduna Maide Jajegi izan da. Bigarren Jongo Kutsaga gelditu da eta hirugarren Aitor Zergie eta publikoaren saria, Leire? Potiok, nik beretzat bozkatu dut. Leire. Bai, oso berezu sentiu naiz, nera rukumiakin. Ez da oso bizirik, baina bueno, hor da. Zorionak joan bigarren sortu zira, sonimendu honak? Eba, lotxa, tio. Ez, oso ondo, egin esan oso guztua.
eta Maiderratik oso gustoa, uste dut merezimendu oso zirabazi dula, eta postu inez buruzburua sartu naizelako ez nolako uste, ze ohartu naizelako poto bat egin detela hasieran, da neu ohartu naiz, eta baina. Baina bueno, oso gustoa, bertso gana kanta ditut, eta publiku erantzun ditela uste, eta oso gustoa. Eta saria nola prestatuko duzu, egez eta berezi bat baduzu? Uste taratzek presta erdula, esan dugu Gabirin jango dugula. Arrazoin, Gabirin izigarrin sosuk aldatzen da, eta olako gauzak sozietatean, bakite nola egin. Oso ondo akite. Beraz, gaur ere, Baionan, publikoaren saria. Hori da, baduzula fama ona publiko ontatik. Ha, ez dakit. Bueno, eskertzen da, publiko onsari irabaztea. Bai, ondo. Eta zure saioarekin kontentzira? Bai, du daipe, danok ibilik gala uste pixkat baju altu, eta, bueno, ondo, hobetzeko baino, bai, gustoa. Eta ez duze planteatu nahi Maider eta zuk Alaitz eta Maider behiak zaitea, Aratz eta Maider. Maiderrek roka jo nahi luke eta gaurkuk dauzkagun ez baiak plazara irten eta jo nahi ditut alba da doinu alaiak rantxerak eta agarratuak ta gisa hortako gaiak bakarren batek izan behar du urrengo joxeluak gaiak. Dantzan jartzeko herria trikirroka edo sordezakegu musika estilo berria. Da, gaur zugidatuko duzu Maialen autoa? Ez, ba, gaur ekarretuk taxistak, hasi ke ondo, bai. Da, zurea da gidatuko duzun auto, gidatuko duten autori? Ez, eta aitorren ere ez, eta nire ez, eta inonez, bai. Beraz, ez baldin baduzu autorik, ez duzu autonomiarik, ez autobusik, ez autokritikarik, ez autoestimarik, ez auto... Ostia, eskatzen, duzu auto? Tia, auto eta autobus bakarrik etorri zein, egia, autoestima hona zen, hona zen. Vale. Duen aldiko txisterako baduzu. Rengako, jazta, eskerrik asko, nire zetete. Eskerrik zuri. Trikirrokaz jarduna buelta eta buelta, aitatxo galdu dezu erabat oreka. Nola izango di izan behar denik autokarneta, orain dikan 16 urte ditut eta larai, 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 larai. Eta etortzen nintzen irri fartxo, biak, iruak, lauak, mintzatuz jotaso. Mesede bat Maialen aizu zordidazu, bengoagatik alaba gidatu nazazu. Larai, laralai, laralai, gidatu nazazu. Ez da erreza izaten zer horren alaba, poliki joango gera ez izan ikara. Ez auto, ez autobus guztioiek laga, zupe hartzen ukena autokritika da. Larai, laralai, laralai, autokritika da. Be, espero dut, pesta onainen duzula eta ez duzula zuk gidatuko autoa, eskerrak hurbil bizi zirela eta oinez sartuko zirela.
Bai. Gero, egia da saioa pixkat euritsua izan dela niretzat. Naiz biziki gustora esan ditu, joan behar saina ale bat dela edo kasualitatea ez dakit. EHZ-etan gera, urteetan testigu, badakigu zenbat lan eta zenbat diru. Gaurko egunean baina euria ari du, zerura heldu nahian gabiltza beti gu, ta zerua guztia deus estatu digu. Segidan belztu zaigu gure mahazkia, dena da loi azpian, dena da bustia. Ta iduriz galtzen alginuke guztia, baina baretu zazu zure angustia. Euria ta gero beti datorre guztia. Gauza seriosak ditugu hemen. Eki. Goazen, serioski mitzatzerat. Bo, lehenik, topaturen bakretik barkatu zen da hori izan zen... Hori da, itxasuko bideoan grabatu ginuen, saio polita, baina mikrofonoak etzen grabatu. Hemen dugu, azken amak urteetan atseman dugun gai emailerik onena. Hemen duzu Julen Belan, erdi euskaldun, erdi kubataja. Nola pasada saioa? Bo, lehen aldia zen, biko bizki estresatua nintzen. Ta ara, oraindik estresatua nahiz. Eta, me, ze pasa da, etzenik izkien gaiak, ez dituzu zu prestatu, ez duzu ongi irakurri, nola, ze pasa zauzu? Orduan, bai nik ditut egin, bai irakurri nituen, baina ez nituen denak egin, eta ulertu ez den gaia ekik du egin. Eta urbiltzen den bakoitzean, uartzen da, aratzen, nahia begiratzen duela. Beraz, zarautzen egiten dute ala dela, me zizpak egiazkiz betetzen du funtzio hori, ametsak betetzearen funtzio hori. Gorkoan niretzat bai. Ados, bildotx bat merezi zinuke egiazkiz. Ta txapela. Eta txapela. Hemen dugu Baionako gaztetxeko kide bat, aitzinako t-shirta, baso euskara zen t-shirta, basoak aitzinakoak enda, dena badu.
kit guztia baduzuzuk. Bakarrik falta zaio, bertxotan aritzea, beraz, odei, noiz hasiko zira zu bertxotan hemen. Ez dut uste hemen arituko nahi, gaztetxeuntan bederen ez, bo, depende. Eta zure ustez, egiazko bakezalek, kanutoak egi behar jitu. Ez da git, hoxe etorri zat. Baina, bueno, ez dago ezertan izan nik ez dut erretzen. Bost pankarta egin ditut, hau da akzioa. Zuk bat bera ere ez da, zein dugu zioa. Kanutoak egiten, aze pasioa. Bakearen artisa bezal ginen baina. Otoi, Magilu! Magilu, otoi! Magilu, otoi! Hemen ditugu Baionako Erasmusekoak. Baionako Erasmusekoak, beraz, zer behar da Baionan integratua senditzeko? Ze tresna edo lagundu pixkat? Ba, adibidez, libertimenduan parte hartu. Libertimenduan parte hartu? Bertso finalera etorri, Hernandorena sariketa. Baiona txipian egon. Hori. Ados, mila esker, beraz, elduen urtean eldu ziztenak, ebe bak izue, zer egin behar duzuen integratzeko. Lotsa senditzen duzu, topatunak egiten zirelarik? Batzutan bai. Nik ere bai. Lagun batekin txortan nenbilen, ola ibiltzen naiz sarri, taba batean sentitu nintzen, ni benetan txagarri. Ark esan zidan benga eskua, sartu daiogun elkarri. Atzetik kaka irten zitzaidan, ta sentitu nintzen larri. Eta mesedez bihar topatun nere bertso hau bezari. Eta hau izan balena, mila esker Hernandorenak dekin segitzulik, eta bobe, bideoa atxegin bat ima duzu, emaiozu azpiko eskutxari. Eta tartekatu zuen Facebookean. Egin zaitezte topatuko bazkide virtual. Eta egiazko bazkide ere. Eta parte hartu topatuko crowdfundingean. Eta erosi sagajondo bat Baionako lizioaren zat. Eta zeraskako egutegia. Eta erosi txantreako gaztea somadako kamiseta. Abenduak bost gaztizko gaztetxean, auzo dara! Dato jera, este buruan, etorri itxasuko gaztetxera, kontzertu dara. Bertxotan elkeztan lagurtan edo zaurkiak jartzen, finala, abenduak amazazpi!